Marreko irailaren 25ean, Gernikako akordioa sinatu genuen eragile guztiok oso argi eta garbi izan dugu beti indarkeria mota guztietako biktima guztien sufrimendua aitortzea garrantzitsua dela. Gatazkaren konponketarako ezinbestekotzat jotzen dugularik. Duela urtebete baino gehiago izenpetu genuen testuak honelaxe jaso zuen. Indarkeria mota guztien errealitatea eta gatazka politikoak eragindako biktima guztien aitortza, adiskidetze eta konponketaren beharra hain zuzen ere. Gure ustez, indarkeria guztien biktimak modu berean tratatuak behar dira izan. Inolako mailaketarik gabe, baina genero bereizketak aintzat hartuz. Norbere min eta sufrimendua ezin da neurtu, ez da zilegi. Ez dira biktimagoak izango pairatutako indarkeriaren arabera. Biktimak dira indarkeria jasan dutelako. Beren oinarrizko giza eskubideen urraketak biktima bihurtu ditu. Euskal Herrian, indarkeria guztiek sortu dituzten mina eta oinazea aitortzen ditugu. Bai etaren indarkeriak, bai Espainiar naiz Frantziar estatuen errepresio estrategiak eta gerra zikinak hildako biktima guztien senideei, baita kalte fisiko edo psikikoak jasan dituztenei ere gure dolua adierazi nahi diegu. Konfrontazio armatuak iraunduen bitartean ez aldeek, ez bestelako eragileek, ez dute besteen samin eta oinaziarikiko sentiberatasunik adierazten jakin izan. Eraiki nahi dugun bakea justua eta iraunkorra izan dadin, jasandako min guztia aitortzea ezinbestekoa da. Baita, gure herrian irekita direuten zauriak sendatzeko konpromiso eta borondate argia ere. Gure konpromisoa sendoa da eta hala erakutsi nahi dugu. Indarkeria desberdin hauek eragindako min eta sufrimendua aitortzen ditugu. Honen aritik, garrantzitsutzat jotzen dugu egia ezagutzea. Egia osatzen dituzten egia guztiak ezagutu behar ditugu. Biktima ororen atzean egia bat dago. Biktima orori dagokion biktima ezaera naiz egiaren ezagutza zor zaio. Gizarte justu eta baketsua lortzea indarkeria guztien biktima guztien memoriarako benetako testigantza izango da. Biktimei gogoratuak izateko, gertatutakoa ez ahazteko, memoria berreskuratzeko eta oroipen ekitaldiak egiteko eskubidea aitortzen diogu. Gertatu zaiena, islatuta ikus dezaten eta gertatutako guztiaren benetako historia idatz dezagun elkar ulertzen eta aitortza ezinbestekoak dira. Gai hauek guztiak begirunez eta zuhurtziaz jorratu behar ditugulakoan gaude. Eztabaida politikoan jaurtitzeko arma gisa erabili gabe. Giza harremanen berreskuratze eta elkarrenganako errespetua ahalbidetzen duten adostasunetara iritsi beharrean gaude. Era berean, eragindako mina erreparatu behar du. Horretarako, gure ustez, biktimei urratutako eskubideak berreskuratze aldera taldeko zein norbanako neurriak hartzea ezinbestekoa da, egoerak hobera egin dezan. Mota guztietako neurriak ezarri behar ditugu. Tartean, politikoak zeintzuk indarkeriaren erabilerak eragindako egoeren errepikatzea eta eskubideren urraketa egoerak gertatzea eragotziko duten. Horregatik, biktima guztiekiko erreparazioa eta elkarbizitza suspertzeko bide horretan parte hartzeko eta laguntzeko borondatea agertzen dugu. Gure ahaleginik handiena adiskidetzea lortzean eta elkarrenganako errespetuan jarri nahi dugu. Gizarte bat lortu nahi dugu, non pertsona guztiek beren eskubideak gauzatuko dituzten eta beren eskubideak errespetatuak izango diren.
Iraganeko sufrimenduek legatu handia utzi dute. Ez ditugu ahaztu behar beren oinarrizko eskubideen urraketa pairatu dutenak, beren bizia galdu dutenak, beren integritate fisiko zein psikikoa erasotuta ikusi dutenak, ezta bere senitartekoak ere. Gernikako akordioa sinatu genuen eragileok uste dugu gatazka politikoaren behin betiko gainditza izango dela giza eskubideen urraketa egoerarik berriro ez gertatzeko bermerik onena. Norabide horretan, gatazka politikoaren korapiloak behin betiko askatuko dituen akordio zabal baten bila, Euskal Herriko indar politiko guztiek bazterketarik gabe lehenbailen elkarrizketa prozesua hasi beharko lukete. Auzi politikoetan ditugun desadostasunak konpontzeko bide baketsu eta demokratikoak erabiltzeko konpromisoa berresten dugu. Gure ideologia politikoen artean dauden funtsezko aldeak aitortzen ditugu, guztiak zilegirik. Alde hauek Euskal Herriaren gizartearen aniztasunaren seinale dira. Horregatik, adostutako marko demokratiko baten alde irmoki lan egingo dugu. Elkarrenganako errespetuaren kultura sustatuz.